Sakana marira hainbat kontularri, ingurua utzi nahirik pena ari. Atzete alta tensioa beldurgarri, erraustegiaren kea ito harri. Aupatxarri, eman eskua elkarri, aupatxarri, bellituko dituzue, aupatxarri, sakaniko latzarete, aupatxarri. Prentxan eta bertxotan, bera ikusgarri! Ausperri aldetik handator gure izarra, gure artean entonatzen dakien bakarra. Baianok ez zuen gaurkoan bez bizarra, horrek ematen dio bertxotan indarra. Baina indar artean bada sakandarra, baina ez du gure temple eta gure garra. Oraindik ezin esan denona edo txarra, baina nik bada ezpada egin dut puzkarra. Aizea da oasi bat basa mortuan, gaurik ilunenean faroa portuan. Buxutxo bat lotara joateko orduan, eta labati babat sabel idortuan. Dituzue aurre eta korta, barainainen zarete bertxolari sorta. Irugu izan arren etzaigu inporta, gogoz hariko gara tropelaren kontra. Duaz eta txamponez, ta munduan zehar ibili gaitezke, gu ibili berez, baina gure gorputzak ikusi, ta dantzatzea guk nekez, nere erritmoa ikusita Rio Janeiro hobez. Txikikeriak alde batera, joan naizenun haundira, utzi ditzagun tontakeriak, gaur biontzako askida. Ez dut ikusten zergaitik joan, behar zaren ilargira. Galdu nahi,
Galdu nahi duzu edo ze koño, joan gaitez enetxarrira. Bentzitu nahiean zabiltz, erabiliz hainbat truko. Benga bale zure eskaintza horri, ez diote ginen uko. Mozorratuta etxarrin barna, biok gara mozkortuko. Bale joango gara, baina argi eukiez gara bueltatuko. WhatsApparen kontua semea tarteko, ikusi dut zaudela mobilan menpeko. Bada esango dizut kasikan hobeto, zaletasuna sortu zaizu irakurtzeko. Zaletasuna sortu zaizu irakurtzeko. Gauza alda daiteke, beraz baizearo, mugikor bat batekin ni pozpozik nago. Baina ziur altzaude orioten aiago, ez aldaba izango igual okerrago. Ez aldaba izango igual okerrago. Ez duela kobratzen jatorra apesa, enuen esperonik diru faltan eza. Musutruk omen dute emandako meza, joan zu mezara eta niretzat zerbeza. Netzat garrantzitsua da nire ingurua, etzara etorriko erori zait mundua. Baina sats non daukazu, non duzu burua, zerbezak edateko bai duzu dirua. Atletismoan zabiltz lasterka jotake, gustokoa duzula nik uler nezake. Bizitzak badu baina bestiain beste neke, merkadona naizta ez izan onta merke. Osasuna ez dirua ekarri lezake. Gai honekin gabiltza bu hemendik arat, ta zure arazoa ongi azaldu didak. Nik ere behar nuke etxe bat ta lan bat, baina moduak egon baditugu hainbat. Bilatu behar ditugu guk alternatiba. Bazkari goxo bata nolako pakea, txikitero askotxok hau dute maitea. Patxaran basoa dago benetan betea, eta puroa hoan dario lakea, sobremesen lekuko dugu tapetea. Sobremesen lekuko dugu tapetea.
tabernetan siesta, ondoren goloa, patxaranak inbusti, ez tarri zuloa, farias eta kopa, irri farpilloa, Espainetan zintzilik, hortzetan brilloa, tabernetan lekuko dugu palilloa. Tabernetan lekuko dugu palilloa. Pazientzia gauza ona da, galtzen ez den bitartean. Euskararekin beti egon dira, kontra jota atakean, gainera orain ohartu gara, gaude korrupton menpean, eta alare gu beti lasai, naiz eta dauden parean. Pazientzia gauza ona da, galtzen ez den bitartean. Ta den aldatu behar dugula, ikusi zen, atzo ikusi zen kalean. Atzo ikusi zen kalean. Sarri publizitatea, misioa. Egin dit neri presioa, baina indarra hartu dut, bizioa, ta beteko dut misioa. Txokolatea aspaldi, balioa, dut nik bere bizioa. Eta barruko indarrak hartu behar du balioa. Lirain egoteko hau da, obsesioa, ordaindu behar den prezioa. Ez nuen nahi baina lare, desioa, bihurtu zait obsesioa. Naizta horko pasteloie, tentazioa, diren nire desioa. Fuerte izango naize eta saiestu tentazioa. Egitxo ez alta jarraitzen futbola, ez dut ulertzen zer den hori aldagola. Nik ikusten ditut 11 tipo ola, eta haren aurretik hori alda bola. Tuna bateko partaidea zara. Gaur eskari berezia jaso duzue. Zure bikote oiaren balkoi azpira agertzeko eskatu dizue oraingo bere bikoteak. Kak labeli tosta, beste batzuek, guk naiztaitugun gertuko, euskaraz ere aritzen gara, aitu gaituna lekuko. Gonbiteari nik naiz ez diodan, sekula egingo uko. Amparanoian kete den kanta, nik gustora dut kanta duko. Hiru bat urte dara magula, bertso eskolan hasita, eta banuen sagardotegian afaltzeko nahiko irrika. Baina kalterako atera zait medikuari bisita, etxetik jarraitu beharko dut nik bertso rimata metrika,
Oean sartuta pijamarekin bertsoa.com jarri eta... Elkarren ondoan zaudeten bi kongresukide zarete. Une hontan, Guerra Zibilez jantzitako bat kongresuan sartu, mehatxo egin, eta ondotik tiro bat bota du airean. Zer gertatzen den mundu guztia, izango dugu testigu. Adolfo Suarez lagundut eta horrek salbatuko gaitu. Suarez laguna dugula esan, ta horrekin nago ados. Lagun importanteagoa dut, ta deitzen da Juan Carlos. Minuzeko Barainetan bertso meriendak guztietan onenak direla entzun duzue. Urdai azpikoa eta patata tortilla. Baina inbeste zetako hauek janguztia. Gu ez gara joango beste baten bila. Aprobetxatu eta jan behar dut pila. Tortilla patatata, patatarik gabe. Barainanen horrela jaten oituik daude. Hauek merezi dute hainbeste aldare. Txarra dago talare pospuskaren jabe. Denetik pintxo hotz ta baita pintxo bero. Bete behar gara gaur dena janezkero. Ea zeinek demotre garbitzen dun gero. Sukaldean sartzerik etzazu espero. Guk egin behar dugu janjan eta alde. Eta nork garbitzen don etzazue galde. Ola pasa litezke hainbat arratsalde. Ze gustura jan eta gainera debalde. Bertso saionen ondoren, etxarriko festetara joan zarete. Eta herriaren sarreran, kartel bat ikusi duzu ez duena bazkarekin. Herrirako sarrera, debekatua duzuela jartzen duena. Sarrera debekatu, eta ez da broma, eta ez da broma. Bale, ba ez gara berriz etorriko ona. Gainera guaiaten nola baita itona. Ez aiter jarri horrela zu Pablo gizona. Bertxotan ezin da izan. Horren beste ona, bertxotan ezin da izan, horren beste ona. Irabazi dugula kartelan seinale, kartelan seinale. Beraz, beraiek dira gaurkoan gaitzaile. Bardotako paliza ezen joan debalde.
Humillatuak daude, bale, bale, bale. Guk irabazi eta haiek berriz kale. Guk irabazi eta haiek berriz kale. Beraz gu lauro gaude, enbuskai kaptura, enbuskai kaptura. Haiek gure kontra ban, daukate bai guda. Denok laguna gara eta badut duda. Nik haiek ikusita ez zait asko ardura. Juraz behintzat haiek daudela gustura. Juraz behintzat haiek daudela gustura. Argazki hontan laurok oso guapo gaude. Oso guapo gaude. Egurne denokala zu oso guapa zaude. Aurpegia eta txatuta daukagu galare. Edo zer egina bai beraien alde. Barainetak hemendik egintzazue alde. Barainetak hemendik egintzazue alde. Total herri txusia da oso etxarri, da oso etxarri. Pikoleto guztiak onuntza ekarri. Bena kontua ez da hori. Ez zaite zola jarri. Huelta eman nahi nion orko kiosko horri. Hainbeste proiektu gin daude oso larri. Hainbeste proiektu gin daude oso larri. Hemen digutxira dute referenduma. Referenduma. Atera garko dute, hortatik aluma. Rajoi bidali die, ez ona gutuna. Espainola zarete edo euskalduna. Etxarrin bakarrik independentzie eguna. Etxarrin bakarrik independentzie eguna. Esote da izango inutileguna. Hori duden urtean guretzat laguna. Etxarrikoa jende oro parte hartzen duna. Pikoloz mozorratu bai gauza iluna. Pikoloz mozorratu zein dardura duna. Pikoloz mozorratu zein dardura duna. Aizeatik joan ziren garbitu gaberen. Garbitu gaberen. Eta haien itxura gustatu bat ere. Garbitu ez baina tripak beteta alere. Garbitu ezean gero ez eskatu mesere. Bota gaituzte baina guk maite alere. Bota gaituzte baina guk maite alere. Zi erdia daramat ontan naita ezinan ikasten. Amarralditan utzi dut eta
amaraldidan naiz hasten. Ta egeizki egiten dudan guztitan, nervioak dira zehazten. Gaurko giroak gusei guzazpi hori argi digu erakusten. Bertxotan segi beharko dugu, zuek badiguzue usten. Zuek badiguzue usten. Mil esker etorritako entzule den hori, ta nire fanan bergoan dudan aita txori. Hemen ez dugu izan truko ez mirari, poto egin badugu ez erran inori. Lehen aldia zen ta pastu dugu ongi. Sakanak oita mar herri, sakanak oita mar herri, guztia ez da etxarri. Ni arbizukoa naiz ta hauen parean ez jarri. Hauen parean ez jarri, guztia ez da etxarri. Gaur hemen batzuk ibili gara, oso ongi besteak oso fin. Hainbat euskaldun bildu garata, hainbat jatorri ta adin. Ta segi ba euskara bultzatuz, ekin jakin ta eragin. Manifetan parte hartu eta horren gainetik hitz egin. Gaur bezala Irun herrian beti gure hizkuntza entzun dadin.